Goxoa da Euskal Herriko ekoizleen azoka digitala, 40 ekoizle baino gehiagokin lan egiten dugu. Bertan denetik aurkitu dezakezu, ogi ekologikoa, esnekiak, plater elaboratuak, barazkiak. Saiatzen gea gehien bat elikagai ekologikoekin lan egiten, baina konbentzionalekin ere lan egiten dugu. Bezeroi begira, guk ikusi genuen bertako elikagaiak, bertako ekoizletikan erostea ezala oso erosoa, eta saiatu ginean bertako hainbat ekoizle eta elikagai ezberdinak web orri baten juntatzea eta delivery sistema bat ezartzea elikagai horrek etxeetara eramateko. Nik uste balio erantzi garrantzitsuena ekoizleekin dugun tratua dela. Filosofia aldetik behaiek nahi dituzten prezioak ezartzen dituzte eta guk ez dizkiegu inongo kuotarik kobratzen. Pixkat gogorra izan da, egia da. Baina gero esperientzia oso ona izan da generalian. Azkenean 3 lagunek sortu dugu enpresa bat. Ez da edozein enpresa, bertako pertsonak laguntzen saiatzen gara egunero. Gure proiektuak uste dugu aldula egunerokotasunean inpaktu hori eduki, aldula zahartzen ari den sektore bat egunerokotasunean lagundu adaptatzen, eta azkenean gure ekoizlea daude gure ingurunea zaintzen. Orduan da, kontsumo aldetik aiga inpaktu edukitzen, kontsumo horrekio landan edo ingurumenan aldu inpaktu positibo hori eduki. Hori dana englobatzen proiektu bat guretzat oso polita da, eta azkenean gure alegin danak iten gaude, benetan beste nivel bate hau emateko. Gure asmoa da proiektua geroz eta handiagoa itea, geroz eta ekoizle gehiagokin lan egitea, eta hori proiektu soil baten ez gelditzea eta benetan enpresa hau kontsolidatzea.